Txio eta txio honetan luze eta zabal hitz egin dugu neska mutilen arteko segregazioari buruz. Bai segregazioari buruz eta baita haiek eta guk ikasten genuenaren arteko ezberdintasunari buruz ere. Baina atzerago joanez gero okerragoa izan zen. Hau da, etzen bakarrik segregazioarena, baizik eta emakumeak zuzenean ez zirela existitzen eskoletan. Hasiera batean, 19. mendean, esan pentsatzen neskak eskolatu behar zirenik, zetako. Ulertu behar dugu, 20. mendearen, segun ze herrialdetan, beranduago edo goizago, emakumeak garela bigarren mailako hiritarrak. Ez daukagu boto eskubiderik, beraz, hezkuntza zertarako, beraz, funtzio sozial bat zertarako, edo ez bada, betikoa, erlijioa, edo, amatasunarekin lotutako gauzak. Gero egia da, joaten dala hori erosionatzen, besteak beste emakumeek ere nahi dutelako mundu horretan sartu, eta badaude politikan ere zenbait politikari hori direlako progresistagoak, eta esaten dute emakumeek ere ikasi behar dute eta badukate ikasteko eskubidea. Zorionez gauza aldatu egiten da bigarren errepublikarekin. Emakumeak sartzen goaz, baina txiri-txiri. Izan ere, unibertsitatera ez gara iritsi duela 2 egun arte. Bai, 2 egun. Ba aldakizue zein izan zen Bilboko lehen emakumea? Eta gero, gora joan ala gauza bera, unibertsitatera noiz etorri gara emakumeak. Ezin ziren matrikulatu emakumeak unibertsitatean, direktamente. Euskal Herria nola aipatzen da asko, ez? Egon zan lehenengo, hemengo egresatu emakumea izan zer Pilar Karega de Lekerika, izan zen Bilboko alkatea frankista, ingenieria zala. Izan zen lehenengoa. Zan edote, eta bakarra, ingenieritza eskola mutilez beteta eta bera bakarra. Orduan, hori oso historia gertua da. Egia esan gaurkoarekin konparatzen badugu aurrera egin dugu, baina oraindik borroka handia dago aurretik.